Gaur, mahai politikoak ohiko bilera bat egin du, 15 egunetik 15 egunera egiten duen bezala, eta gaurko egunean, bueno, esan dezakegu momentu honetan, Lapurdi base Nafarroa eta Siberuko gure burkideak Euskal Herria Baikoak daudela, Lapurdi base Nafarroa eta Siberuko egoera politikoaren inguruan azterketa egiten eta bar, eta hau esaten dut, beti ere hiru probintziak hitz egiten direnean, beti ere Gipuzkoa, Araba eta Bizkaia daukagula buruan eta badiela beste hiru probintzia ere, Lapurdi base Nafarroa eta Siberu Euskal Herria direnak eta momentu honetan, ba, pozez hartu ditugu gure burkideak Euskal Herriari bere luze zabalean azterketa egiterakoan hori ere kontuan hartu behar delako. Gaurko honetan mai politikoaren bozelamale gisa aritzen naiz zuen aurrean eta hartutako erabakien inguruko azalpenak egingo ditut, labur baldin badira ere, eta orduan ba, pasatzen ditut esatera. Ez? Lehenik eta behin esan behar dugu, badakizue esan genuela, epe batzuk kumplitzen ari zela Euskal Herria Bildu, hautagaitzaren inguruan eta barraren inguruan, hiru probintziei dagokionez, kasu honetan Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabari dagokionez, eta zentzu horretan esan dezakegu, datorren astetik aurrera, esan genuen abenduan hasiko genuela prozedura hau, eta datorren astetik aurrera martxan jarriko da, astelenetik aurrera. Zentzu horretan dosier bat pasatuko zaizue, datak eta nolabaiteko egin behar diren urratsak argi eta garbi planteatuta, zuek euki dezake zuten. Bigarren erabakia, hau nik uste dut Euskal Herria Bilduren ibilbidean berria dela. Erabaki dugu baita ere ikusteko hiru probintzia hauetako hauteskunde ize garrantzi ematen diogun termino politiko eta elektoraletan, lehen aldiz Euskal Herria Bilduk hiru hautagaitza planteatuko ditu, bata lehendakari gairako, bigarrena bozeramale izateko talde parlamentarioan, eta hirugarrena baita ere izango da parlamentuko presidentzia hartzeko. Eta beraz, hiru hautagaitza hauek ere bozkatu egingo dira gure barne prozeduran. Badakigu beste alderri batzuk egiten dutela, baten kasuan horrela da bederen, baina gure kasuan lehen aldia da eta horrela egingo dugu, uste dugulako Euskal Herriak eta kasu honetan hiru probintzia hauek behar dutela ekipo baten irudia eta talde baten irudia. Hirugarrenik, hautagaiaren inguruan. Gure ustez horrela aipatu izan dugu azken prentsaurrekoetan eta azterketetan oso kontestu berezian emango dira hiru probintzia hauetako hauteskundeak. Alde batetik kontesto historiko batetan nun guk uste dugu Espainiar estatuan irekiko dira ala beharrez irekiko diren eztabaida guretzat estrategikoak. Beste beste arazo nazionalari dagokion eztabaida beti ere planteatu izan dugu arrazoi bikoitzak daudela hori horrela egiteko, alde batetik 78an sortutako estatu eredua krisian dagoelako eta bigarrenik argi eta garbi gobernu berri hau sustengatzen dugunon artean ezker eta eskuin plurinazionala gaudelako eta beraz agenda plurinazionala mai gainean egon behar da eta arazo nazionalai ekinbidea eta irtenbidea eman behar zaio. Hortik ere ulertu behar da pasaden egunean egindako manifestazio nazionala Bilbon nazio bat gara lemapean. Bigarrenik, askotan aipatu izan dugu munduan, Europan, baina baita ere hiru probintzia hauetan arazo larria daudela eta garai erronkak ditugula. Eta, bueno, orain momentu honetan ikusten ari gara aldaketa klimatikoaren inguruko, kumbre klimatikoan, adibidez hori bada bat, baina badira hainbat eta hainbat garai erronkak, inteligentzia artifiziala, digitalizazioa, beraz, Euskal Herriak herri txikia izanik ere erronka handiak ditu. Eta hirugarrenik gure ustez, hiru probintzia hauetan, badaudere propioak diren arazo struktural batzuk. Gobernantza eredu agortu bat, aliantza eredu agortu bat eta politika publiko agortu batzuk. Horrela izan da, guk nolabait ere erabaki bat hartu dugu eta erabaki izan behar zen zer lidergoarekin, ose lidergopean, beti ere talde lidergoan, egingo diogu aurre hiru probintzietako hauteskunde hauei. Eta zentzu horretan gure kriterioak ez ziren kriterio pertsonalak izan, gure kriterioak dira, solventeak izan behar diren hautagaiak planteatzea, rigorearekin arituko direnak, proposamen sendoak egingo dituztenak, eta zentzu horretan baita ere
epe ertain luzeko apostuak izatea. Eta zentzu horretan, belaunaldi berriak ordezkatzen duten balore berriekin etortzea. Beraz, Euskal Herria Bilduk gaur erabaki du, proposamen bat egitea bere militantei eta bere kidei eta bere oinarri sozialei, eta orduan egiten dugun planteamendua da inbertsio kualitatibo bat, zen eta gure hautagaia Peio Otxandiano kanpo izatea erabaki dugu. Eta erabaki dugu inbertsio kualitatibo hau egitea, badakizutelako Peio momentu honetan programa zuzendaria dela, eta beraz inbertsiorik kualitatiboena egitea deliberatu dugu. Denok ezautzen dezute, badakizute zein den bere maila, bere solventzia, bere seguridadea, inbat gaien inguruan, eta, bueno, ni beti esaten dut erdi brometan norbait telekomunikazioko doktoretza ateratzen duenean ja gauza seriotaz hitz egiten ari garela, bera telekomunikazioan ingeniero eta doktoretza du, euskalduna, Euskal Herriarekin konprometitua, bi alaben aita, eta zentzu horretan laburbilduz esango nuke, zer ekartzen dio Peio Otxandiano kanpo gure hautagaitzari beste ekipo luze batekin. Berak ekartzen dio solbentzia, ziurtasuna, konpromisoa eta arima eta pasioa. Nik horrela laburbilduko nuke beraien birtuteak. Sendotasuna, jakintza, sendotasun intelektuala, solbentzia termino guztietan, eta pasioa eta arima Euskal Herriarekiko. Eta uste dut honek laburbiltzen duela ongi bere birtuteak. Orain militantziak eta kideoak erabaki beharko du, eta hau da gaur komunikatzeko geneukana.